Hoe dat je?
gauza batzuk ez dut, vale, la cambio siempre porque ya les he marcador y todo. Marcate una tonilla marcadoran. Es la que
Zelako zuen egizkora, bizkizu da, zuzta politu. Aguraingoa. Euskarrak taldea. Aleluia.
Eso, Beto, y ya. Hola. Venga, Burdiñola, venga.
Corea. Dice, qualcuno mi sta di uomini adesso si guarda.
Voy a bañar.
Ahora, venga, hostia, a ver, sartzen duzu seguro. Ya se acabó, ya se acabó. No había luces en Uruguay. Yo ya me conté en Uruguay. Aitei eta nesek eta zarre. Yo sé dónde ahora. Beste montado, ere nazpian elkar pikatzen zerela, amizkauta gontzalak asko eta gaur hau zenituzio, eta abez neskia ez da eta hori bakarrik ikusiko guztagaria eta hostia, protestazioan lata edo gasua.